Kaixo, untxetata gela. Zer modu zaudete, potxolis? Gu oso ondo, zuei sorpresatxo bat prestatzen. Udaberria iritsi da. Eta mendietan lore pilo bat aterako dira. Eta guk etxea udaberri apaintzeko ideia izan dugu. Loretxoak egingo ditugu. Eta bukatu ondoren, gure etxetako leioak apainduko ditugu. Gustatzen zaizu ideia? Hau da erabiliko dugun materiala. Horritxuri bat, Arkatza eta margoak, goraizak, eta zeloa. lehenengo pausa hau da. Paperean, borobil bat egingo dugu. Eta gero, borobiltxoaren inguruan, beste borobiltxo txikiak egingo ditugu. Borobiltxoa, borobiltxo bat, beste borobiltxo bat, beste borobiltxo bat. Dena borobilez beteta. Bukatu dugunean, nahi dugun kolorez margotuko dugu. Nik pintzelarekin egingo dut, baina zuek nahi duzuen bezala margotu dezakezue. Argizai margoekin, tenperarekin, akuarelarekin. Orain, aitatxo eta matxoren laguntzarekin, lorea moztuko dugu. Poliki eta txukun, bale? Eta moztu ondoren, apaintzera. Begira ze polita gelditu den nere leioa. Wow, ze polita gelditu zeidan. Horrela txoritxoak posposi jarriko dira nire lehioa ikusterakoan. Eta zuei, nola gelditu zaizue? Erakutsi guzue. Hau pata eta untxigelako artistak. Mua! Agur menur, tajan jogur.